Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorri ekainaren 4ko saio berri honetara. Astelena da eta horregatik lan eskaintza berriak ekartzen dizkizuegu merkatu txikian. Baina hori ez da izango gaur ekartzen dizuegun gauza bakarra. Ere Iruñerriko hotxetan adibidez, pasaden asteburuan alternatiben herria ekitaldia izan zen Iruñean eta han egon ginen. Erreportaia ekartzen dizuegu alegia. Gero ikusiko duzue. Eta ondoren bi elkarrizketa. Alde batetik aste honetan Ultzama eremuan Gaztanberaren eguna ospatuko da, 9. edizioa da dagoeneko, baina ezagutzen ez duzuenontzat edo ez dakizuenentzat zer egin asteburu honetan, gero gehiago jakiteko aukera izango duzue gure lehendabiziko elkarrizketarekin. Bigarrenean kolaboratzaile bat izango dugu, Eduardo Santos, Nafarroako Podemos ahal dugu alderdiko idazkari nagusia eta justizia bozeramailea kongresuan. Izan ere, pasaden aste nahiko mugitua izan zen kongresuan, lehendakari berria dago Estatu Espainiarrean, eta hori buruz eta gauza gehiagoi buruz ere hitz egingo dugu Eduardo Santosekin. Eta bukatzeko, pasaden asteburuan ere, Arrosadia auzoko jaiak izan ziren, eta Txupinazoan jaien hasieran egon ginen. Eta hori da ikusiko duguna, bestak auzoz auzo atalean, saioari bukaera emateko. Orain hasiera emateko, goazen efemerideekin. Gaurko lehenengo efemeridea, 1783 urtean gertatu zen Frantzian. Montgolfier anaiek historiako lehendabiziko bidaia egin zuten globo aerostatikoan. Bigarrena, 21. mendean gertatu zen, 2011. urtean. Txileko justiziak Salvador Allenderen, Pablo Nerudaren eta Eduardo Frei Montalbaren heriotzen ikerketa formalak hasi zituzten. 1973. urtean izandako Pinocheten kolpea eta gero egindako lehendabiziko ikerketak izan ziren. Ekainaren 4ko egunkarietako azalak ikusiko ditugu orain, eta egunero egiten dugun moduan Diario de Navarrarekin hasiko gara. Lerroburu hau nabarmentzen da. Kamioientzako murrizketak Belateko portuaren igarobidean hasi egin dira. Beherago hedabide honek banatzen dituen sari batzuen finalistak ageri dira, azaleko argazkian. Izenburuak honela azaltzen du. Diario de Navarra egunkariaren berrikuntza digitalaren sariek finalistak dituzte dagoeneko. Diario de Notiziasekin egingo dugu aurrera. Lerroburu nagusian, Nafarroako txikizkako merkataritzaren ia erdia landa eremuetan biltzen da. Azaleko irudian, asteburuan izandako gazteluaren konkista lasterketaren irabazletako bat mugara heltzen ikusi daiteke. Titularrak hurrengoa dio. Gaztelurako igoera gogorra. Gara egunkaria ikusiko dugu hedabide euskaldunekin jarraitu baino lehen. Erdigunean lerroburu nagusian, osasungintza unibertsalaren amaierak krisialdi humanitario bat aktibatzen du. Azaleko irudian, asteburuan Lekeition ospatutako euskal hezkuntza publikoaren aldeko jaia erakusten da. Titular hau irakurri daiteke. Lekeitio borboka eskola publikoaren alde. Borborka, barkatu. Komunikabide euskaldunen txanda da eta berri egunkaririk ez dagoenez gaur astelena delako, zuzenean Euskal Herria Irratiko webgunera joko dugu. Goian ezkerrean, unibertsitatean sarbidea izateko probak eginen dituzte 3.000 ikaslek. Eskuinean alboan, alternatibek bete dute Iruñea, eta hor bideo bat zintzilikatu dute. Beherago ezkerrean, 1.247 pertsona hartatu zituen iaz Paris 375 ekimenak. Eta amaitzeko eskuinean,
Unibertsitateek guztira 35 ikastaro emanen dituzte udan. Ea zenolako agenda dugun gaur eta aste honetan ere. Ekainaren 15 arte planetarioan, Ezkaba 1928-2018 erakusketa ikusgai egongo da. Ezkaba mendiko presondegiaren ingurukoa da. Sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 7etan Joakin Maia Musika Eskolan, lehendabiziko aste historikoaren barne kontzertua eskainiko da, basoetako Rowena Erdi Aroko torneo bat izenburupean. Sarrera librea da. Bihar eta ekainaren 12an, Ingurumen Hezkuntzako Museoak tailer bat eskainiko du landare sendagarriak ezagutzeko, gure inguruneko landare sendagarriak. Doakoa da, baina inskribatu beharra dago 010 telefono zenbakian. Bihar 10:30 hasiko da eta ekainaren 12an arratsaldeko 6etan. Inskribatzeko epea ekainaren 11an bukatuko da. Bihar arratsaldeko 7etan erraldoien txokoan, Ellas las mujeres en la historia de Pamplona izenburua duen mahai ingurua emango da. Izenak dioen moduan, hiriko historian eragina izan duten emakumeak aztertuko dira, edo beraiei buruz hitz egingo da mahai inguru horretan. Sarrera librea da. Bihar arratsaldeko 7etan Nafarroako liburutegian hitzaldi bat gazteleraz. Emakumeok on the road zikloaren baitan, La vida en Armenia izenburua duen hitzaldia eskainiko da. Sarrera librea da. Gaur zerua lainotxo edo oso lainotxo egongo da, euri txiki ertaina egingo du maizago eta ugariago arratsaldean. Zenbait tokitan trumoi ekaitzak izan daitezke bereziki eguerditik aurrera. Ipar osagaiko haize ahul bizia ibiliko da, temperatura maksimoak nahiko edo nabarmen jaitsiko dira. Zerua lainotxu egongo da asteartean, tarteka oso lainotxu, zaparrada txiki ertaina botako ditu zenbait tokitan trumoitsuak, ugariago eta maizago egunaren lehen partean. Haizea ahul bizi eta aldakor ibiliko da, ipar osagaikoa nagusi. Temperatura minimoak naiz maksimoak gutxi jaitsiko dira. Iruin herriko albisteak birpasatuko ditugu orain. Lehendabizi, Beriain. Ekainaren 9an larunbatarekin aste honetan igerilekuak irekiko dira irailaren 9ra arte. Inskribatzeko 012 telefono zenbakira deitu behar da eta horretarako astelenetik ostiralera bitarte goizeko 8etatik arratsaldeko 7etara arte arreta eskainiko da. Ordainketa bankuko txartelaren bidez gauzatuko da izena ematerakoan. Beriainekin jarraituz, maiatzaren 22ko osoko bilkuran, udala hondakinen kudeaketaren instalazioaren edo zentruaren kontra azaldu zen herritarren osasuna kaltetu dezakelako. Baita ingurumena ere. Horregatik, Iruñeko mankomunitateari aipatutako zentrua Beriainen jartzeko ideia deuseztatzea eskatu zaio alde batetik eta beste batetik Nafarroako gobernuari proiektu edo lan hauek herrian gauzatzeko tramitazioa ez egitea. Hau da guztia Beriain herrian eta orain Barañainera pasako gara. Larunbatera arte aste honetan Barañaingo kirol eta jarduera fisikoen 3. astea ospatuko da. Adin guztientzako ekintzak eskainiko dira, guztiendako bizimodu osasungarria bultzatuz.
Bestalde, Barainengo festa nagusiek badute dagoeneko kartela. Herri bozketa baten bidez aukeratu da, 89 boto jaso ziren eta aukeratutako irudia Ruben Alejandro Lukasen ilusioa euskeraz, lana edo obra da. Antxoain ikusiko dugu orain. Bihar, helbideratu gabeko 2018 urteko lurraren kontribuzioaren lehendabiziko 6 hilekoaren ordainagiriak borondatez ordaintzeko epea itxiko da. Bihar ere, kirol jardueretan aurreinskripzioa egiteko azken egune izango da. Ekintzak edo jarduerak adin guztientzako dira eta udalaren webgunean ikusgai daude. Bestalde, amorruaren kontrako eta identifikazioaren kanpainaren baitan, txertoa ekainaren 8an ostiralarekin aste honetan jarriko da goizeko 9:00 eguerdiko 1:30 arte. Berrioplano bat kalean egingo da eta prezio ezberdinak daude. Beharrezkoa izango da nana eta zakurraren identifikatzeko libreta eramatea. Ekainaren 15 arte, Zubiarte Euskaltegian matrikula egin ahalko da. Inskripzio kopurua nahikoa baldin bada, Antxoainen Zubiartek irakasleak bidaliko ditu herrira. Bukatzeko, hemen Antxoaingo udalak droga menpekotasunari buruzko proiektuaren irudia edo ekimenaren irudia diseinatzeko kartel lehiaketa bat jarri du abian. Lanak aurkezteko epea ekainaren 18an irekiko da, ekainaren 30 arte. Iruñearekin bukatuko ditugu gaurko Iruñerriko albisteak. Udalak gazte ekintzaileek enpresa berriak sortzeko diru laguntzen deialdia egin du. Diru kopurua 50.000 eurokoa izango da eta eskaintzak urriaren 15 arte aurkeztu daitezke. Iruñeko udalak eta Nafarroako antzerki eskolak 2.500 euroko 2 sari eskaintzen dituzte. Ez hori bakarrik baita, aurrei zuzendutako liburu hoberenak antzezteko aukera ere, antzerkiari buruz ari gara eta. Antzerki testuen txapelketa bat izango da eta irabazleentzako izango dira sari hauek. Euskeraz edo gazteleraz aurkeztu daitezke lanak abuztuaren 14 arte. Gazteriaren etxearen udarako eskaintzen artean informatikan sakontzeko 6 ikastaro eta 4 tailer daude. 182 pertsona apuntatu ahalko dira eta izen ematepea gaur ireki da. Atzo Iruñerriko ikastetxe ezberdinek eta udal ezberdinetako lorezainek burututako Naturart izenburua zuen erakusketa itxi egin zen. 11 lorategi iragankor diseinatu zituzten, atzo arte zitadelako zuloetan ikusgai egon zirenak eta 10.000 pertsonek bisitatu zituzten. Udalak ekitaldi instituzional bat antolatu du ekainaren 8irako ostirala aste honetan Gaiarre antzokian 88ko Sanferminetako biktimen omenez. Arratsaldeko 7etan gauzatuko da eta sarrera librea da. Ingelera tailerrerako 3 hezitzaile behar dira Iruñan, haur hezkuntza, lehen hezkuntza edo antzeko ikasketak eskatzen dira. Ingelera C1 maila beharrezkoa da. Ekainarako kontratu eginen zaie, kurrikuluna bidali, mtpamp, abildua, mtgrupo.com helbidera. Erreferentzia eginez, talleres junio. Arraindegi saltzailea behar da Iruñan, urte bat baino gutxiagoko esperientzia nahikoa da. 3 hilabeteko kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali, JM San Martin, 49 abildua hotmail.es. Erreferentzia eginez, dependiente peskaderia. 2 saltzaile behar dira Iruñan, elektronika inguruko formazioa eskatzen da. 6 hilabeteko kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali, Iruñako Carrefourrera.
Automozio langilea behar da Iruñan, erdi edo goi maila eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio kurrikulunak sonia.jimenez@randstad.es helbidera. Erreferentzia eginez operario. Saltzailea behar da Iruñan, urte bat edo eta 3 urte tarteko esperientzia nahikoa da. Aldi baterako kontratua egingo zaie, kurrikuluna bidali irenezhu@hotmail.com. Iturgin instalatzailea behar da Iruñan, iturgin arloko erdi maila eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali kodisna@kodisna.com helbidera. Erreferentzia eginez fontanero. 2 CNC langile behar dira Iruñan, fabrikazio mekanikako ikasketak eskatzen dira. Kurrikuluna bidali ofertas@proiseret.es helbidera. Erreferentzia eginez operario CNC. 2 soldatzaile behar dira Iruñan, soldadura ikasketak eskatzen dira. Kurrikuluna bidali ofertas@proiseret.es helbidera. Erreferentzia eginez soldador. Mekanika eta hidraulikako teknikaria behar da Iruñan, mekanikako ikasketak eskatzen dira. Aldi baterako kontratu eginen zaio, kurrikulunak bidali naiara.cambra@randstad.es helbidera. Administraria behar da Orkoienen, administraitzako goi maila eskatzen da. Urte bateko ordezkatze kontratua egingo zaie, kurrikuluna bidali jarbizu@juper.net helbidera. Zerbitzari laguntzailea behar da zizur txikian, oinarrizko ikasketak eskatzen dira. Aldi baterako kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali info@laparrillada.es helbidera. Gaia, ayudante camarero. Aseguru komertziala behar da Iruñan, batxilergoa eskatzen da. Mugagabeko kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali teresa.oio@randstad.es helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu, bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteve.